Sarean zehar 209. Gure oroko programa argitaratu zen une berean, joan den urtarrilaren 28an, trenbide istripu bat gertatu zen Adamuzen, Kordobako probintziak, ziur zuek guztiok horren berri izango zenutela. Bertan, 45 pertsona hil ziren, bi trenen arteko talka baten ondorioz, eta oraindik argitzeko daude horren arrazoiak. Konplexutasun handiko gai teknikoz betetako gertakaria da, gure bizitzako, teknologia daukan alderdi guztietan bezala. Eta programa honetatik, non teknologia hitz egiten dugun, bi mezu bidali izan nahi ditugu. Alde batetik, nola ez gure doluminak biktima guztiei eta haien senidei. Funtsezkoa da, behar duten guztian laguntzea. Eta bestetik, eta horren arira, biktimek, senideek eta gizarte osoak behar duguna horrelako istripuak berriro ez gertatzea da. Eta trenbideko edozein istripu saihesteko baliabide guztiak jartzea. Horretarako, kausak aztertu behar dira, trenbideen zerbitzua bezalako gai tekniko batek eskatzen duen konplexotasun guztiarekin. Beraz, ez gaitezen simplifikazioetan erori eta konplexo izan arren zorrotzak izan gaitezen gure analisi eta gure iritzietan. Esan bezala teknologiari buruz hitz egingo dugu programa honetan, beste edizio guztietan bezala, hau sarean zehar delako, eta gure gaia delako hori, gure ikusleek ziurrenez, ja nabaritu duten bezala, nirekin gaur ez dago Borja Arbosa, bere ordezkoan bankillotik zuzenean atera, da Gaizka Carmona. Yei! Arratsaldeon, bai. Baina bankillotik zuzenean tal cual, porque atzo abisau ninduzun da ditza, bai. Ojo, cuidado, aditzak ondo esan ez da guzti, Aditzak. Atzo esan ninduzun, hemen egon behar nintzala. Bai. Eta, esfortzu hain dugu egutegiak kuadrago alizateko, eta hemen izateko gaur arrastian. Horrela da, bai. Eta teknologiari buruz pixkate. Hala da, eta hala kontatu dizuegu. Bai, halako zerbait. Zure programa pixkat kopiatuz, teknologiari buruz iten dugu, baino... Gaming room kopiauko dezu! Buah, nobedadea! Bueno, zura apurtu didazu, beste gauza batzuen artean. Barkatu, inciso, gure entzulegoari batez ere lehenengo aldiz entzuten badute programa hau, lehenengo zatitxoan txafardeo pizka bat egingo dugu eta gero berrietara jungo gara, zorroztasunarekin eta behar den guztiarekin, baino lehenengo, Gaming Room kopiatuko dugu, zula apurtu zenidanez berri askarren formatua. Eta duela, como 25 programa ez degure erabiltzen. Vale, baino zula apurtu dazu, eta titulol ere lapurtzen saiatu zerun, baino ez nizun utzi. Ein neban gertatzen dana da, hori da proba bat eitzen doana, eta programa batzutan kuadratzen dagoana, baina ez batzuten ez deu kuadratzen. Orduan, ez deko zentzu gehiagirik. Baina orduan, orain nire txanda da, hau da, zure programaren zerbait kopiatuko dut.
Gaizka, zer egin duzu teknologiarekin azken asteetan? Zeu konturatu zera, zarean zehar berez podcasta osorik Bai. kopia bat dala. Berez! Bai, izena bai. Vale. Formatua baita. Bai, orokorrean. Eta gaia baita. Eta, a ber, gaia kopiatzea, bueno, eske gaiak ez dira kopiatzen. Inigo zeregidoiak, enreandoren fusilamenduak direz. Bueno, eta izena baita. Bueno, ok. Ba, bueno, Zein doan teknologiagaz, bueltauko gera, anira. Gauzatxo bat. Zu hori... Baina betzoik, Zu hori orain ikusi duzu, horretaz oroitu zara orain, 16 denboraldi eraman da programa hau. Ez Vale. naz oin konturatu, Vale, baina oin da pentsatzen ipatzen dodan momentua. Vale, pentsatzen nuen. Zuen mikroaren ganantzia pizka bat jeitziko dut, eta Ondo, kontatuko bai, didazu, bai, orain, zeri buruz, bueno, egin duzun teknologian azken aste hauetan. Ba behitu, gaminga alde batera utzita, edo beto esan da gamingagaz lotuta, baina gaming soia izan gabe, Bai, nire ordenagailuari modifikazioak egin dizkiot. egia da. Egia da, eta hori teknologia da, berez. Teknikoki, bai. Beitu, de hecho, movida zera da, neuneko narazo ordenagailuagaz, jendeak ulertu desan, hasi termino teknikoetan sartu gabe, zan, bero egizegoala. Aha. Bero egizegoala. Osea, sekon aire flusua supertxarra zan, sekon hori ventiladore kopurua oso txikia zan, eta erretzen zan. Osea, erretzen zan, pero literal. Osea, grafikari mobiak Bueno, egin behar izan. literal, porque es... grafikari mobiak egin behar izan nizkion, erre ez zizan. Literal, obviamente es. Ez zegoen zurik, baina zeu zer erretzeko. Bueno, agian bai. Temperatura oso altuan zegoen. Vale, hori movida. Orduan, kutsa aldatu indiot, eta oindekot kutsat aurreko atala osoa dana hori zuloz betea. Zulotxoak, bai. Hortik Orduan, airea sartzen de, hori da. Aurrean dekoz hiru ventiladore 14 zentimetrotakoak aurrekoa sekon soilik bet 12 zentimetrotakoa eta gainera ez zituen zulotzorik aurrean. Eta atzeko baita bai da 12 zentimetrotakoa, eta aldatu diot disipadora procesadorari, lehenekon aire disipadore bet sana honestly oso txikia eta oso poko potentea neukon procesadorentzako, eta oindeko likida bet. Orduan, dekon gauza interesgarri gainera da, lehen esan dizuan arabera, nekon ventiladore bat aurrean, airea sartzen ebana, beste bat goian, airea sartzen ebana, eta bat atzean airea ateatzen ebana. Bueno, ba oindeko daz, aurreko hirurak sartzen, atzekoa ateratzen, aire fluxuak zentzua izan dezan, eta goikoak ateratzen dabe baita be, procesadorearen likidak. Orduan, pasazara presio positiboa izatetik presio negatiboa izatera? Ez, baki da presio negatiboa? Presio negatiboa da airea orokorrean, claro, hor aztertu beharko luke zenbat aire mugitzen duen ventiladore bakoitzek, baina orokorrean aire gehiago kanpora doanan sartzen dena baino hori presio negatiboa. Bai, baina ordenagailuetan ematen da muy al límite. Osea, presio negatiboa kasu honetan da guztiak kanpora egotea. Guztiak, a full. Hau da aire fluxu ona. Ez da ni presio negatibo ni presio positibo, da aire fluxu desentea. Eta de hecho, dekon movida interesantea da lehen atzeko ventiladorak ateratzen ebala aire bero pila bat, porque gainera barruanekon beroa salako impresionantea, eta ateratzen eban zuzenean hormara, eta neuk jartzen neban eskuatzean, eta notatzen eban nola aire bero ateratzen zan. Oin, aire bero ateratzen da goitik. Bai. Baina atzetik ja osea, ez da heltzen atzera. Atzen duk jartzen dut eskua, eta aire ateratzen da hotza. Claro, esan dezu... De coña! Esan dezu, zera, sistema likido horren... Bai. Zerda egite euskeraz nola... Ba, likida ditzen de? Sistema likido horren, zera, radiadorea dauela goian. Hori da, eta ventiladoreak airea ateratzen dabe gorantz. Claro, berez, ordenagailu baten normalean bero gehien sortzen dituzten bi komponente dira procesadorea eta txartel grafikoa bere ventiladoreak dauzka eta hor bai, baina barruan dau, osan muitzen dabe airea kutsaren barruen, ez da inora ateatzen. Hor barruan sortzen den fluxuarekin suposatzen da
osten dela, Hori da. eta prozesadorea zure kasuan likida hori jarri duzunez, Bai. zera beroa transmititzen da likido, valga la redundancia, likido batetik Bai. radiadore horretar, orduan ja, beroa berez hor goian dago, eta Hori da. gainera ventiladorekin kanporant, Hori da. claro, beroa juten da Gorantz. Porque deko dentsitate txikiagoa, orduan fizika bidez, aire fluxua da, la repolla. Eta gainera, radiadore berri bat daukazu zure Bueno, berez berria ez... zure etxean. Vale, radiadore de coña, baina ez da nahi neban likida berria ez da berez. Hori da, movida, baita, likidak dekoz nahiko urte erabileran. Baina, interesante da, porque oin movida deko dana da, grafikak, kargan, jeitzigotu gala, 20 puto gradu. Opa! 20! Osa, neuklen jokatzen neban al Helldivers, así, holan, super de chilling, eta grafikanekon, holan de media, irurgeta mabos, gradutara, agian pizkat gitxio, irurgeta mabi edo. Baina karga potentea, irurgeta mazazpi graduak hartzen zituan. Eta hori izan undervolta egin da, osa, jeitxien ni eskion, sartzen zizkion, hori, voltak, tentzioa, gutxiago kontsumitu zezan, eta horrela, bero gutxiago sortu zezan. Karo, zein da movida, oin, zabaltzen joko bera, jokoa hori Helldivers 2 izan da, eta horregaz izaten zituela 33 gradu edo, eta oin ditu 57 estable. Osea, direz 16 gradu gitxiago, kasu partikular honetan. Da es una puta locura. O sea, quiero decir, diferentzia super notorioa. Prozesadora baita be dago oso, bueno, askoz behotxago, eta aire ateratzen danez atzetik beharrean goitik, pues fluxua dago askoz be optimizatute. Locura. Aldatu diot baita be PSU-a, Power Supply Unit, hori, potentzia ematen diona. PSU-a. Nola ditzen da hori gazteleraz? Ez dakit. Gazteleraz. Gazteleraz fuente de alimentación. Iztegia. Tal cual. Bueno, ba hori aldatu indio dela, porque berri bat genekan estudian, así que jarria indiot sin más. Ez da nerea txarra zelako, que no, ni de lejos. Esta hori, pues, ez zuela cuando funciona, que tampoco. Da sencillamente bata berriagoa izatadatik, pues, sin más. Porque nereak situan ja, 3 urte dira bilera. Nola ditzen da? Zure elikatze iturri aldatu duzu. Nere elikatze iturri aldatu dintet, bai. Oso ondo. Hori da, moia gainera da, aurreko kutsak eukola oso espatxo gitzi atzean kableak jartzeko tabar, ordun zen, zabaldu behar reneban bakoitzean beldur osoa. Beldur osoa, porque ea izten dauan. O sea, quiero decir, de coña. Ordun, kutsa berriagaz, eta likia berriagaz eta bar, to fantástico, to maravilloso. O sea, brutala. Brutala kontzeptulez. Eta hori izan da neukuste, indodan gauzarik interesantena, berez, porque besterik ez gehiago, jokoren bat probo indet, baina horren inguruan gaming room itxengo dugu, eta enreando baita baitzaiten dugu horren inguruan, así que telita. Eta gitxi gehiago. Badekizu... Bakit. Azken bi astetan erabili dudan, bueno, eske berez ez dut erabili, hau egiteko, kontatuko dizudan hau egiteko, ni zuzenean ez dudan lako eser egiten. Inciso bat egin dezakezu, bai, inciso. Bai, eske inciso egin nahi dut, porque baita be, montau egin dugu teknologiaren arira, porque hau izan da hardware, baina softwarearen arira, montau egin deudaz, como 800.000 Docker zerbitzu, dekogun zerbitzarian. Bueno, a ver, es que gauzatxo bat esan behar dizut. Gaizka, con todo el amor del mundo, yo sabes que te valoro. Berdin jaz, bakit esango jasuna eta berdin jaz. Esan aldizut, kasi maite zaitu dela eta guzti, baina gauza bat esan behar dizut. Esan. Deskubritu duzu, azken bi astetan, web zerbitzari bat nola funtzionatzen duen. Bai. Eta gainera oso graciosa da, porque Dockerren deko guzan zerbitzuak direz, hori, zerbitzuak erabiltzeko eta bar, baina neu plagau egin dut zerbitzutara balio dabenak konfigurazio errazago izateko. Orduan dekogu un portainer dala ikusteko Docker zerbitzuak nola doazen eta bar. Baina niretzat aldaketa aldaketa nagusiena izan da orain zerbitzari horren zerbitzutara sartzeko ez duzula elbide eta puerto bat porque Jinx Inverse Proxy. Claro, eta hori existitzen da duela 30 urte. Baina berdin jak, porque zegoan konfiguratut eta neu konfiguratu egin de.
Orduan, Orgulloso! gainera esan dizut, duela hilabete batzuk, eta hortik daukagu Telegram testigu, duela hilabete batzuk esan dizun hau zela behar zenun irtenbidea gaur zure arazo guztiak konpontzeko. Bai, baina Incluso moia da... zure bizitzaren arazo Baina guztiak moia da konpontzeko. Overleaf, neuk montatu neban Overleaf Docker bidez, baekola Nginx moiat, baina karo, zara pentsatuta bera soilik funtzionatzeko zerbitzari baten. Ez, ni aurkeztu nizun horrela orokorrean Proxim inbersoaren kontzeptu hori dela azken finean zerbitzari bat edo zerbitzari bat izatea hor erdian elbide normal bat izateko, baino zera eskaerak berbideratzeko URL bat hartzen deu zuzenean eta behiratzen dau ze portutara bidali behar dauan. Hori da. Zerbitzariaren barruan. Hori azken finean da web zerbitzari bat Apache edo Nginx egiten duen lan normala, edo esain normala, baino bai, ohikoena. Orduan, bai, has descubierto la pólvora mojada, enhorabuena, baino, en fin, ni orgulloso baita, Gainera, porque, o sea, ikasteko prozesu hauek oso ondo daude, baina has descubierto lo que todo el mundo sabía. Baina Inverse Proxy etortzen zan, Nginx Proxy Managerragaz batera, ya. Orduan, ez dut movida raroekin behar izan behar y que las cosas se rompan, sencillamente GUI bategaz gauzak funtzionatzen eben. Claro. Es interesante, porque gainera Dockerren korritzen dau. Todo fantástico. Gauza bat esan behar dizut ere, ni duela 10 urte zu bezala nengoen rollo. Ai, ze ondo interfaz grafikoak, ze polita, eta baita ere nire bidea, bueno, azken hilabetetan nire bidea egin dut teknologiaz kanpo, baina, bueno, hori beste kontua da. Baina azken 10 urtetan egin dut nire bidea interfaz grafikoetatik, eta konkretuki gauzaiek kudeatzeko interfaz grafikoetatik, terminala erabiltzera batez ere horrelako gauzak egiterakoan konfigurazio fitxategi batean sartzen zarenean, lehenengo momentuan ez da polita eta ez da erraza, baino behin hartzen duzunean benetan ulertzen duzu ze egiten ari duzun, baina eta almen gehiago ematen dizu. Neuk ubun trabiltzen deten ere, osea, quiero decir, zabaltzen doan lehen movida terminala de portatillo hontan. Bai, baina horregatik esaten baina movida da, osea, que bai, que ulertzen dut, eta konfiguratu da zerbitzarek terminal bidez 800.000 millones de veces, baina egia da, holango zeo zere itxeko, pues guia grazioso dagoela, eta gainera gutxi kontsumitzen badau, porque montatu hain diot monitorizazio sistema baitabe. Eta oso gutxi kontsumitzen dau. Ez da hostia kontsumitzen. Claro. De hecho, monitorizazio sistemak da gauza gutxien kontsumitzen dauanak. Claro, berez... Osa, es lokuron. Eskaera hoiek berbideratzea edo ikustea gertatzen den zerbitzarian ez du bereziki asko kontsumitu behar. Baina, bueno, ondo, Osea, a ver, ni orgulloso. Deskubritu duzula algo más viejo que la tartana, bai, baina... Ta chulo. Oso ondo. Ikasteko prozesuak horrela dira. Zera, ni azken egunetan egin dudan teknologikoena, te vas a cagar. Eta gainera ez dut nik egin... Garbigaiua jarri dezu. Ze garbigailua? Garbigaioetzekoa. Ba, claro. Ja, baina azka hori teknologikoa da. Edo autoa gidatu dezu. Zu badakizu... Hori baita teknologikoa da. Claro, berez bai, nire kotxe elektrikoa da. Claro. Perfecto. Zu badakizu zeden burofax bat. Neu pentsatzen neban, sala, fax bat! Efectivamente. Neu pentsatzen neban, duela denbora bai, sala, fax normal bat! Inciso, zer da fax bat, basikoki... Itxon. Hori, utziko jaso neuri azaltzen, eta gero esango dirazu erratutan agoan. Baina neure interpretazioan neuk ez doaz faxak bibitu, porque, bibitu, zitela. Ez nituan faxak bizi, porque neu 2004an jaio nintzen, eta usteet hortarako ja faxak egozala en proceso de desaparición. Bai. Osea, que decir, peintzat. Eta aún así, bizi izan dodaz, txikian nintzanean, jo que se, folletoak behitzen odan adalakoa, eta jendeak faxaren zenbakiak anotatuta zituan, osatela. Baina, neuk dekodan pertzeptzioa da faxa dala imprimagailu bat zere etxean, eta neuk zeuri WhatsApp bat bidali aldotzuan bezala, neuk bidali aldet zeo zer imprimatzea zere imprimagailuan. Bai, horrelako zerbait. Hori da nire interpretazioa. Azken finean, norberaren faxean egiten du, bueno, norberaren dispositiboan egiten du dokumentu bat, dokumentu fisiko bat digitalizatzea, eta
telefono lineatik bidaltzea beste gailu batera imprimatzen dagoena. Sin más. Hori da kontua. Claro, zupentzako zenuke burofax, de hecho ez dakit non datorren izena, baina zupentzako Hombre, zenuke... puro frantzesa de. Bai, baina zergatik deitzen da burofax, ez dakigu. Vale, bai, bere iturrian zelako korreoseko ofizina batetik bidaltzeko fax bat zerbitzua. Hau da, zu... A correos deitzen a correos, ez buro. Ja, baina bueno, ez dakit, izen frantzesa jarri zioten. Osa, iturri zu juten zinan dokumentuarekin, kaixo egunon, hau bidali nahi dut fax bidez zenbaki honetara. Fax de mesa, oso ondo. Perfecto, eskerrik asko, agur. Gaur egun burofax zerbitzua ez da horretarako erabiltzen, eta berez burofax bat bidaltzerakoan normalean ez duzu telefono zenbaki bat ematen. Zeia, sistema hori gainera bere sistema analogikoa zen, gero kontatuko dugun bezala edo ez dugu jarri, uste dut ez dugu jarri. Bueno, ja zentral telefoniko analogikoak ja ez dira existitzen, orduan zerbitzu guzti horiek ja ez daude, kendu dira. Bai, no ya diño, oza, hori existitu beharko litzatekela gaur egungo teknologias, porque movida da hor limitatuta zengoala por el ancho de banda linea telefonarena. Bai. Baina, karo, gaur egun hori ez da existitzen. Nahiko optimizazioan egiten zuten... Bai, baina, aún así, abiadura zan penosoa. Bai. Gaur egungo estandarrekin konparatuta, abiadura zan penosoa. Eta dei bat zan, azkenean telefono dei bat zan. Eta horrengo zeo zer, gaur egun existitu beharko zan, baina, karo, era digitalan gaudenez? Ba, a ver, berez... egin leike, jo que sé, a ver, zu basaude... Bai, baina, no, si, VPN batera konektatu zere lagunaren etxera de... Bueno, no, porque neuk egin nahi dut a impresora random. Kasu bat jarria... Bueno, bi eredu jarri aldizkizut. Batetik, enpresa batean basaude, hainbat egoitza daukana, de hecho niri behin baino gehiagotan gertatu ez, baina ikusi dut gertatzea bapatean, inprimaio batean zerbait agertzea eta esatea, a ber, hau Madrileko dokumentu bat da, norbaitena da, ez, bueno, konfunditu dira. Baina hori izango da, VPN-agaz konektatuta egongo dalako. Hori da, enpresako sare batean. Karo, hori da movida barruan, baina hori dinen kanpora. Beste aukera izan leike, azkenean komunikazio hori egiteko, beste interneteko komunikazioak bezala, bueno, beste sareko komunikazioak bezala, teknikoki esan da, egiten da, ipelbide batetik, portu konkretu batetik. Orduan, portu hori, jartzen baduzu publiko interneterako, suposatzen da teorikoki posible izan leikela, depende nola konfiguratzen duzun, edo nork konektatzea zure IP helbidera eta hor impreso bat topatzea eta imprimitzea. Hori baita ere gertatu izan da. Orduan, bai. Oye, HTTP eskaera bat erabiltzaile pasaritza gazta datuekaz no estaria nada mal, teknikoki bai hori egileike, baina eske ez dauka zentzurik imeiarekin, en fin, eta nahi baduzu imprimatu zure etxeko imprimagailuan egin. Kontua izan da, burofax zerbitzu hau ja ez da fax bidez bidaltzen. De hecho, gutun bat da, baino burofaxa Espainian ematen du bi abantaila edo bi zerbitzu gehigarri dela, batetik bidaltzaileari esatea noiz jaso den beste parte, hartzaileak noiz jaso duen dokumentua, eta bestetik edukiaren verifikazioa. Hau da, korreosek esaten du haiek ziurtatzen dutela bidali den dokumentua hori izan dela eta ez beste bat. And that's how a certification authority works. Efectivamente. Eta hori kasu oso konkretu batzutan oso baliogarria da esateko, froga bat izateko, dependen hori demostratzeko, begira, ni dokumentu hau bidali nuen data honetan eduki honekin. Orduan, claro, guzti hau ez denez teknologikoa, pues eso. Beste kontuetan, teknologiko, egia esan da, ez dut egin. Bueno, teknikoki zure gertakariaren
Halako zerbait ere egin dut, hemen justo ora kanpoan dagoen ordenagailu bat ni esku hauekin, bueno, Darka eta biok esku hauekin montatu genuen en un tiempo récord, piezak hartuta eta hor kutxa batean sartuta. Bai. Eta teknikoki funtzionatzen du, así que, bueno, baino, en fin, zure protagonismoa ez dut ere zapaldu nahi. Nire protagonismoa gitxi, porque denbora horretan montatu neman ordenagailu bet, zeuk montatu zenuten bet, despiezatu zenuten beste bet, Darka garbitu eban berea, porque neu como 3 ordu bar izan nituan era montatzeko. Bai. Osa, izan zan, karo, migratu bara izan neban, dorre oso bet. Aktibitate asko onzen arratsalde hortan. Da, bata montatze osorik, baina montatu behar dezu, beste baten despiezeagaz. Osa, quiero decir, ez da soilik ordenagailu bat montatzea, da bat desmontatzea eta bestean montatzea. Porque montatzea zerotik da asko zerrazago hori itxe baino. Bai, hori egia da. Eta beste partetik, horrela batiburrion eta sartuta, ni pixkat zorabiatu egin naiz azken egun hauetan Moldbot edo lehen txera nola ditzen zan hau? Cloudbot, jene ja Moldbot deituko diot. Eta badakizu zergatik deitzen da Moldbot eta ez Cloudbot? Claude adimen artifizialarekin similartasuna zeukanez, sortzaileak aldatu izan nahi du izena, bada espada copyright arazoak ez izateko. Anthropikek eskatu egin dio aldatzea. Bueno, azkenean Anthropikek eskatu egin dio aldatzea. Bueno, eske ni irakurri dut hori. Claro, eske gainera zeuk erabilida ikezu Cloudbot Claudegaz. Bueno, dena den. Orain Moldbot deituko diogu, mesedes zorrotz izan gaizka. Bai. Mesedes. Zer dinozu Cloudboten inguruan? Ezin dut, mutikonekin ezin dut. Zer dinozu Cloudbotek publikatu egin dagoela Twitterren? Zer dinozu? Twitterrena ondo. Twitterrena ondo, claro, por ahí tú lo digas. Bai, de naming selektiboa bai, bai, du web. Sí, fijo. Twitterrena bai, baina Moldbot, hemendik aurrera, basikoki izan da azken egunen zorabiatzea. Twitterren eta beste begira, Twitterren. Zoramena, por cierto, da bilatzen dezu nintza. Zoramena, a ver, locura o mareo? Karo, mareo, bai, fijo. Zorabiatzea, Epi, Cloudbot, me voy. Benda un eurona bat, perfecto. Eta bere erdia gainean neuronaren erdia neu geratu egin detoin, aparentemente. Barkatu nago, esperak. Niretzat zorabiatze bat izan da, batez ere ikusi dudala, bapatean, hori, Cloudbot agertu dala, bapatean, izen aldatu zaiola, bapatean. Ez que no duela biegun, entera hoina. Ez dakit zepat gauza gertatu dira, eta en plan, bini, sida mierda. Bueno, azalduko dizuet, gure ikus entzule guzti. Moldbot funtzean da, zure ordenagailuan edo zerbitzarian instalatzen den kode irekiko adimen artifizialeko agente bat. Eta hemen dago hitz gakoa, agentea. Zergatik? ChatGPT edo Claudek ez bezala, hauek Moldbot honek eskuak dituela. Hau da, berak egin alditu gauzak eta ez bakarrik erantzunak eman. Egia da, azken bertsioetan ChatGPT, Claude, Gemini eta hauek Gemini barkatu. Gemini. Euskera es Gemini. Gemini. Que de hecho hori da precisamente gracia. Gemini deitzen dala porque holan Gemin AI, Gemin Artificial Intelligence, Gemini. Gaizka, euskera zuzenean Gemini, Cloudbot eta Twitter. Gemini. Bueno, kontua da horrelako adimen artifizialeko lenguai modeloak edo chatbotak egin dituzte gauzak, orain ja baita ere eskuak dituzte, baina agentearen kontzeptua asko zirekiagoa da eta ahalbidetzen du adimen artifizialak berak gauza asko egite. Adibidez, ordenagailu batean instalatzen baduzu, kasu honetan hori dela haren betebeharren bat, bere erabilera bakarra, eske ezin dezu beste zer egin beragaz. Eta bere betebeharren bat. Kontua da, zure aplikazioak kontrola ditzakela, zure fitxateak kudeatu, mezuak bidali, egutegia antolatu, programatu bere kabuz, gauza asko egin alditu,
beti ere behar diren baimenak eman da. Eta eromena zergatik izan da kontua, jendea orokorrean ikusi duelako hau dela adimen artifizialaren urrengo jauzi handia, eta egia da. Egia esan da. Bai, hau da, gu espero genuen hori aurrera pausu hori da, eta gainera balio duelako lanak automatizatzeko, doainekoa delako, lokalean instalatzen delako, kodirekikoa delako, eta gainera hor izenaren saltzea eta hori, egia da famatua egin denez muturreko kasu asko ikusi direla, eta claro, baimen asko ematen badizkiozu edozin gauza egin leke, eta ez badakizu hori nola murriztu edo nola erabili, edo baimen guztiak emonda, zer ordenagailuari sarbide osoa, porque, eta gainera bino, eske hau oso derrigorrez, oso derrigorrezkoa ez, oso ez dakit zein da nitza, eitza bihatzen arinaz, peligroso, oso peligrosoa da. Arriskutsua. Oso arriskutsua da, karo. Histeria. Oso arriskutsua da, zer ordenagailuari sarbide, sarbide osoa ematen ari diosulako. Ja. Pínchame la 3. Itxoin. No, bai, es que nire kabana berdet. Bai. Ja. Eta rioten antitxita baita, Claro. Cuidao, porque batzutan gauzak pasatzen doguz gainezka, eta neuk ikusi dut jende asko, porque Cloudbot, porque da super arriskutsua, porque neuk ez det instalatzen, ja, baina League of Legends jorazten dezu, ezta? Vale. Yo digo, hor dago... porque Cloudbotek zere kernelera sarbidea ez deko, baina riotek bai. Moldbot, mesedes. Bueno, kontua azkenean horretan datza, azken finean lehenik eta ben oso arduratsu izan behar gara baimenak kudeatzerakoan, hau da, ez bakarrik ordenagailu batean, batez ere telefonoetan oso argi jarri digutelako azken urteetan. Aplikazio bat instalatzerakoan baimen gehiegi eskatzen baditu, agian pentsatu behar dugu bi aldiz aplikazio hori ez instalatzea, eta gehiegi ze esan nahi du, basikoki bere bete beharra egiteko gauza gehiegi edo gehigarri eskatzen baditu, adibidez, kalkuladora bat ez ditu baimenik behar, hau da, kalkuladora bat ez du zure informaziora sartu behar, ez du zure txartelen informazioa behar, ez dau zere ubikazioa behar, ez dau zere artxiboetara sarbidea behar, ez dau zere kamera mikrofonora sarbidea behar, en fin, horrelakoak, orduan hori kontuan hartuta, uste dut guztiok horrelakoak bai, edozin aplikazioa instalatzerakoan oso arduratsuak, oso argi izan behar dugula ze instalatzen ari dugun eta hori baita, porque badau jendea ere beldur osoa eta absolutua dekona bere gailu elektronikoari, jo que se, instalatzen ari basera Instagram eta zere mikrofonera eta kamerara sarbidea eskatzen badotzu, pues zerbait izango da. Pues porque sare sozial bade. Ja. ¿Sabes lo que te digo? Ja, baina prozesua niretzat aldrebes izan behar da. Hau da, ni badakit Ojo, postura de pensar, Ni badakit Instagram bideoak grabatzeko funtzio bat duela. Orduan, logikoa da, mikrofono eta kamera baimenak eskatzea. Baina, ni badakit ere, nire kalkulagailua ez duela bideoak grabatzen. Orduan, mikrofono eta kamerarako baimenak eskatzen baditu, neuk badinot baita be kritikoak izan behar garelako zentzu horretan, porque badau jendea beldurtzen dana con el vuelo de una mosca, y tampoco, quiero decir, teknologia ez da Ultron, eta ez gaitu, momentuz behintzat, eta ez gaitu geu suntxitu nahi, orduan, vamos a ser crítico. Ikusiko dugu Moldbot a ver nora di joan, ez, hori txiste bat zen. Baina, bai... Cloudbot, txiste hori apuntau, apuntau, alde batetik, aztertzea ze egiten duten aplikazioak edo zertarako diseinatuta dauden, eta horrekin baimenak kudeatzea. Baina hori da conocimiento del medio, quiero decir, ze da Instagram. Gaizka, zuretzat... Landareak ikusteko aplikazio bet, ez. Gaizka, zu jaio zinen ze urtean... 2004an.
Eta zeu. Ni 1900 Insertar meme de dinosaurio. Bien, estupendo. Zua dakizu Instagram ze urtetan sortu zan? Buah, ez dut gogoratzen, baina juraria 2012an edo izan zala? 2010an. 2010an. Orduan, zupentza, zure nerabezaro osoan, oraindik butkatu ez dena, Bai. bueno, ahí estás. Bueno, zure... Nerea ez dakit, zerea fijo ez dela bukatu. Zure haurtzaro askoan eta nerabezaro osoan izan duzu Instagram hor presente. Claro. Hartu Mikel bezalako profil bat. Mikel bezalako profil batek daramatza ordenagailuekaz soziedadean 40 urte. Bai. Eta neukez. Bai, baina Instagram eta bere bezalako erramintekin bueno, hartu ditu erramenta hoiek 40 piku urterekin. Bai. Orduan, pentsa, zuretzat oso obvio den kontu batzuk, Bai. beste pertsona batzuentzako ez dira hain obvio. Baina dena den, horretarako nire errezeta, hau da, aztertu eta informatu. Eta gauza, zera, hasieran esan dudan bezala, zorrotz aztertu. Hau da, begiratu zein den informazio guztia, eta informazio guztiarekin aukeratu edo zera bai, aukera bat hartu, sin más. Hori da honen kontu osoa. 30 minutu baino gehiago daramatzagu gure kontuak kontatzen. Bueno, movida da, Cloudbot dala jende asko kezkatzen ebana, neuk mismo dekot lankide bet olango zeo zer bilatzen ibili dana azken 4 hilabetetan. Ba hori, bere artxiboak kudatu alizateko, sortu ieza zu karpetatxo beti izen honegaz, eta mugitu artxibo hau ekona, eta no seke, olango zeo zer bilatzen ari nebana, baina beste hainbat mobidekaz gertatzen dan eraberean, ez badakizu, ez ukitu. Zeu dinozuna informazio gabe, ez badakizu, ez ukitu. Zeu ez zinateke sartuko laborategi batera, eta hasiko zinateke komponenteak bata bestearekin jartzen, a la espera de que algo explote. Ez badakizu kontu zibile. Ez ukitu, a ver, experimentazioa ere ondo da. Ez ukitu en el sentido de hori, informatu hori baino lehen. O sea, quiere decir, ez badakizu, bilatu, eta bilatu ostean, pues ya probas lo que te dé la puta gana, baina gainera segurtasunagaz. Osa, zeu ezara sartuko laborategi batera, eta jarriko dezu uranioa, plutonioagaz, eta germanioagaz, eta ea esplotatzen dauan, sabes? Pues no, pues no. Pues lehenengo bilatuko dezu, eta esango dezu, ui, uranioa, plutonioagaz jartzen baet, pues agian esplotauko deu. Pues no me interesa. Ba, hori da azkenean bizitzaren gakoa. Eta enpresei begira baita be, gauza guztiek ez dabe adimen artifiziala behar. Adimen artifiziala erreminta oso interesantea da, eta gauza askotara aplikatu daiteke, eta movida oso guapoak egin daiteke ailegaz. Baina movida guztiek ez dute adimen artifiziala behar. Ordun, zehozerrek ez badau adimen artifiziala behar, eta zeuk adimen artifizial ready enpresa bat izan nahi bazera, bilatu movida bet, non adimen artifiziala pintxatu daiken. Baina ez pintxatu, a la fuerza, behar ez dauan proiektu batetara. Mi esker. Ez que gainera hori izan leike balio gehigarri importanteena. Hau da, orain, gaur egun topatuko ditugu milaka enpresa adimen artifiziala sartzen dituztela hainbat gauzetan. Baina eske badauz enpresa pilo bat dinotenak adimen artifiziala, ojo agarrate, adimen artifiziala enpresan sartzea dala erostea langileentzat bai. Copilot dizentziak. ChatGPTko plus Ordeko zu. Adimen artifiziala ready enpresa. 600.000 pavo. Ahí, toma. A tomar por culo. Pues como que no. Horregatik, ni esan nahi nuena, zentzu asko dauka. Balio gehiago daukala gaur egungo merkatuan enpresa batek non irizpideak daudela eta esaten dela argi eta garbi, begira, zure erabilera kasurako adimen artifiziala ez da behar, beraz ez dugu jarriko, eta adimen artifiziala balio du erabilera kasu hauetarako konkretuki, eta kasu hauetan zentratuko gara, efectivamente. Hau guztia komentatuta,
en fin, berrogei minutu, dara batzagu. Gaiak interesanteak badirez. Bai, hori egia da. Ni formatu hau gustatzen ari zait, esan behar dizut, zuekin hitz egitea, bai Borjarekin, bai zurekin, eta esatea, bueno, muti. Zuekin. Bai, denborara begira nengoen. Ez espaziora begira, baizik eta denborara begira pasaden programara konkretuki. Eta esatea, bueno, teknologian ze ikusi dugu interesgarri berriak komentatu, baino, berriak komentatuko ditugula, bai, oraintxe bertan, baino, esperientzak ere, ustut, kuriosak daudela. Eta berrien kontuan, gaizka, lau kontu dauzkagu lau, Bai, lau. Bapes gehiago. Ez, lau, egia esan da, lau berri dauzkat hemen aurrean. Egia esan da, telefonikarena komentatu nahi nun, baino azkenean ez da sartu, baino hemen daukat berria gero irakurtzeko. Kontua, aukerak dauzkat, zuretzat batetik, Frantzia eta sare sozialak, bestetik Gladys West, hirugarrena Hyundai eta robot humanoideak, eta laugarrena TikTok Europan adina egiaztatzeko neurriak gogortu dituela. Nok uste gidoiaren ordena momentuz jarrituko dugula. Oso espergarri zara, mutil. TikTok, teknologia aurreratuagoa erabiltzen hasi da Europan erabiltzaileen adina kalkulatzeko, ojo, cuidao, ez eskatzeko baizik eta kalkulatzeko, eta 13 urtetik beherakoen kontuen kontrola indartzeko. Sistemak profilaren datuak, argitaratutako bideoak eta aurren kontuak detektatzeko plataformaren erabilera aztertzen ditu. Zarantzarik izan ez gero, kontua giza moderatzaileek berrikusten dute, eta egin diren frogen arabera milaka kontu kategorizatu eta ezagatu ahal izan dituzte horren esker. Konpainiaren arabera, hileroa edingabeen 6 milioi kontu inguru ezabatzen dira mundu osoan, 13 urte baino gutxiago dauzkatelako, eta TikTokeko akontu bat ezin dutelako izan. Sare sozialak oratzen du interneten adina egiaztatzea konplexua dela, en fin, eta ez dagoela metodo bakar eta fidagarririk. Hori egia esan leke. Horregatik aukera ematen du apelatzeko kontu bat akatz baten ondorio zabatzen den kasuan, ara nola aurpegi bidezko egiaztapena egitea, edo txartelera bilera, edo dokumentu ofizial baten bidez egiaztatzea adina eta kontu horren propietarioa. Gainera, TikTok kontu bereziak sortu ditu nerabeentzat, 13 eta 18 urte artekoentzat, denbora mugekin eta segurtasun neurri gehiagorekin, eta ziurtatzen du sistema hori guztia adingabeak babesteko diseinatu duela haien pribautasuna errespetatuz. Ze polita den guzti hau eta ze ondo kontatu dugun, eta gure iritzia zein da. No kondo deritzot. Bai. No kondo deritzot gainera arrazoi oso simple bategatik. Hasta los huevos, sare sozialek nere puto DNI-a eskatzear. Osea, hasta los huevos. No, ez diot nere datu pertsonalak eta nere nan zenbak eta nere nanaren argazkiak eman nahi a Elon Musk Twitter erabilalizateko. Orduan, horrelako movida bet ondo iruditzen jat, porque da metodo ez invasiboa arazo batekin, edo arazo bati behintzat parte baten, porque egia da adingabeen kontu guztiak ezin izango direla identifikatu, evidente, baina behintzat erantzuna ematen ari diozu erreala den eta gertatzen ari dan arazo bati invasibo izan gabe. Osea, que neukondo deritzot. Hori erabiltzaile guztiei nanaren argazki bat eskatu beharrean, pues bai, porque gainera nanaren argazki horiek non koño gordetzen dira. No, ez ditugu gordetzen, no sé qué, si ya, me lo creo yo. Nanaren argazki horiek non gordetzen dira. Neuk nori eman dizkiot, Twitterreri. Ha habido una brecha en los datos de Twitter. Ale, impersonating. Venga, tomar por culo.
Ni ondo deritzot. Ni Europa mailan aurkeztuko nioke TikTok eta sare sozial guztiei sistema bat deitzen dela barkatu reberra erabili behar dut honetarako. EIDAS. Zer da hori? Europa mailan dagoen identifikazio sistema bat eta konkretuki Euskadin ezagutzen duguna izenperen bidez edozein pertsonaren identifikazioa egiteko. EIDAS sistema horren barruan sartzen dira bide asko, baino nagusiena eta gure ordenagailuetan integratuta dagoena desde el principio de los tiempos da ziurtagiri digitala, eta ziurtagiri digital horren barruan jaioteguna jarri daiteke baita adingabekoa zaren edo ez. Orduan, izu imagina gaizka. Honen zera, TikToken adin baliotze hau sistema hau egiteko, sartzen zarela TikToken webgune batean, zure ziurtagiri digitala sartzen duzu, ziurtagiri digital horrekin verifikatzen da adingabekoa zaren edo ez, edo zenbat adingabekoa zaren, eta jazta, eta listo. Orduan, ziurtagiri digitala ez da zure nana per se, hau da, zure nan fisikoaren datuak ez ditu, basikoki ziurtagiri digitalak dituen datuak da zure izena, zure nan zenbakia eta jaioteguna, basikamente, ez dauzka gauza gehiagorik, eta horrekin adin verifikazioa egin dugu, behar ez diren datuak konpartitu gabe. Perfecto, hau Europa mailan implementatuta dago, estandar bat dago. Orduan, TikTokek esatea, claro, hau oso komplexua da, eta herrialde guztietan estatu batuetan egizuen nahi duzuena, baina Europan irtenbide oso erreza daukazue, hau konpontzeko. Egokiena, hor, eztabaida oso sakona izan aldugu pribautasunaren aldetik, eta batez ere datuen pribautasunaren legearen arlotik, azken asteetan ere oso modan jarri delako esango dut, beharrezkoak baino ez diren datuak ez eskatzeko kontua edo arazoa. Azken finean, kasu askotan gure nana edo gure identifikazioa eskatzen dituzten askok ez dutelako behar identifikazio horren kopia bat, ez da kopia hori gordere. Orduan, eztabaida oso komplexua da, egia da, baina irtenbide teknikoa, por suerte, por desgracia, batzuk ez dute horrelakorik nahi, baina badago, eta deitzen da, EIDAS Europa mailan. Baina movida da, gere kasuan adibidez erabiltzen degula izenpe eta tola baina. Izenpek eman aldotzu zeuri ziurtagiri digital bet 13 urtegaz? Bai. Ematen dotzu? Eman ez dakit ematen duen. Ikerketa horrela rapido indut, eta egia da adibidez nanaren kasuan, azkenengo bertioak 2000 eta ez dakitzen batik daukatia ziurtagiri digitala. Adingabekoen kasuan ziurtagiri digitala dago identifikatzeko, baino ez sinadurak egiteko. Orduan, zure identifikazioa, zure datu batzuk eman aldituzu identifikazio ere egiteko, baino ezin duzu dokumentu bat sinatu, ez tramite bat egin interneten bidez. Orduan, izenpeko kasuarekin, egia esan da, ez dakit, uste dut, memoriaz esaten dizut ezetz, baino badau ziurtagiri digitala izateko aukera adingabe edo 18 urte baino gutxiago izan da. Eta beste puntua da, EIDAS sistema zeuk oso ondo esan dezun bezala Europa mailan funtzionatzen dagoela. Claro, hori beste kontinenteetara begira, porque TikTok bezalako sare sozial bet 5 kontinentetara erabiltzen de. Orduan, claro, beste kontinentetara begira, ahí ya la cosa está interesante. Teknikoki,
ziurtagiri digitalen sistema mundu osoan erabili leike, batez ere mundu osoan erabiltzen delako gure webguneak funtzionatzeko. Gaur egunia webgune guztiak daukate. Bai, baina zeu estatu batuarlez ez deko zu sarbidea EIDAS sistemari, eta ez deko zu EIDAS bidezko ziurtagiri digital bet. Orduan, zeingo dezu, bidaliko diozu argazki bat zere Glock 18arena eta horregaz baeko zu, o komo? Ez, baina, azkenean sistema bera sortuta dago, hau da, EIDAS azkenean ze da, aipatu duzun bezala, da ziurtatze agentzia bat, hau da, agentzia hori ziurtatzen du zu zarela, eta zure datuak ondo daudela, eta horren arabera ziurtagiri bat ematen dizu. Orduan, eskema hori berdina beste kasuekin eta enpresa pribatuekin baina burokrazia oso luzea da horretarako. Egin leike. Orduan, alde batetik, ez dakit horrela egiten den edo kasuak dauden edo ez, baina nahiko ziur nago, aukera dagoela, nora deitzen da, Verisure edo Nortoneko enpresa ziurtagirien Norton ez da VPN-a? Norton berez antivirus bat zen, baina uste dut Verisure nazten ari naiz, Verisure da alarmen enpresan ez dut gogoratzen Verisign barkatu. Verisign da zera, ziurtagiriak egiten dituen enpresa bat, orain ez nago oso ziur Nortonekin lotuta dagoena. Anyway, Verisign ziurtagiriak sortzen ditu, ziurtagiriak sortu alditu baita pertsonentzako. Eskema berdina jarraituta, orduan ez dira bakarrik administrazio publikoak, baita enpresa pribatuak horrelakoak egin aldituzte. Orduan, EIDAS bezalako eskema bat sortzea edo errepikatzea mundu osoan, ez da teknikoki, ez da zaila. Garestia, izaleke. Baina, bueno, eskenean TikTokeko eta luzea, hori da movida. Luzea? Prozesua, burokratikoki. Zergatik burokratikoki? Mundu mailan, movida hori osoa eitzeko? Ze burokrazia arazo aurre ikusten duzu? Neuk, osea, Verisign esan desunan arabera, neuk eskatu aldiot Verisigni zertifikatuet? Bai. Neu Espainiarlez? Gaur egun ziurtatu aldi dizudana, pertsonen zera ziurtagiriak ez dakit daukaten, baino domeinuenak bai, orduan zu Verisainera soaz, eta esan aldio zu behira ni euskadigital.eus edo sareanzahar.eus sareanzahar.eus domeinuaren propietarioa naiz, mesedez emai dazu domeinu honetaragoko ziurtagiri bat. Vale, baina domeinu bat ez da pertsona, bet. Claro, domeinu bat ez da pertsona. Ez a lo que te voy, eta sistema oso ezberdina da. Vale, horretan egiten dugu konfidantzazko edo konfidantzasko entitate horretan, lehenengo konfidantzari izatea, zera gure dokumentua bidaltzen eta haiek en intercambio ematen digute ziurtagiri bat baita ere. Vale, baina sare sozial batetara sarrera ez da dokumentuet. Ja, baina ez da sarreraren kontua, da verifikazioaren kontua. Hau da... No, zeuk ezin dozu sarbiderik izan, ez basauz verifikatuta adineko lez. Ezin dozu. Ja, ez da verifikazioa, da sarbidea. Neu ezin naz Instagramena sartu, ez badeko da zamala urte baino gehiago. Amairu. Berdin jat, ez que Instagram uste eta malau dala. TikToken inguruan itzaitran eginen eta TikTok amairu direz. Baina uste Instagram amalau dala eta de hecho amaseira igo dabe depende zein tokitan. Ordun, hori da beste, hori, eta hor dago beste jokoa. Bai. Frantzian, imaginau, Frantzian amasei urte dira zala, Espainian amalau direz. Frantziako pertsona batek dino, 15 urteko Frantziako pertsona batek dino, neuk Instagram erabili nahi dut. Eta Verisign honek dino, neuk 15 urte deko zala, vale? Me cambio la región. Eta oin bizinaz Espainian. A tomar por culo. Correcto, bai. Porque gainera certificado digitala da, digitala. Ez físico, orduan, certificado digitalen arabera, ez dakizu non koño bizi naizen. Punto oso, osea, ideia oso interesgarria tablaratu duzu momentu honetan, diferentzia hori egiten. Orain arte egiten ari dana, eta ziurrenik
hemendik ez oso gutx ez gehiagira Europar Batasunak bideo honetatik jungo da, claro, hitz egiten ari dugu, eta Instagramek ere hitz egiten, eta TikTok, barkatu, hitz egiten ari du akontuei buruz, baina egia da limitazioa legez pertsonei buruz hitz egiten duela. Orduan, ni adibidez, imagina adingabe izan da, en fin, Euskal Digitaleko edo sarean zehareko akontura sartu nahi badet, sarean zehareko akontua ez da pertsona batena. Berez, enpresa batena, TikToken interpretazio honekin, en fin, arau hauetatik kanpo dago, baina ni berez pertsona bezala ez nago arau honetatik kanpo. Orduan, ni ere ezingo nuke erabili, en teoria, enpresa baten, sarean zeharen akontua Instagramera edo TikTokera sartzeko. Edo multi-managed accounts. Zeuk imaginau, geu lau pertsonako familia bezala, akontu bat dekogula, Instagrameko akontu bet, que gaur egun ez da hain arraroa, ikusten dira gero eta gehiago. Eta laurok dekogu sarbidea akontu horretara, porque laurok egiten ditugu mobidak akontu horregaz. Eta lauretako batek, lauretako bat adingabea da. Lauretako bat adingabea bada, dinozu, ezin izango dozu zeu pertsonalez sarbidea izan akontu horretara, baina hori ez da ez da Europar Batasunak, ez da sare sozialak, ez da inorrek limitatzen dagoan zehozer, porque zeuk dekozuna kontua da familia kontua, eta zeuk nor koñoak izura biltzen dagoala edo ez. Hor dago, justo orain komentatu dugun gako hori. Claro, honetarako, eta hildo hau jarraituta, ikusiko duzu kontua, Azken asteetan ez dakit noiz konkretuki, eta pasadas irakurri nuen, Espainiako gobernuak proposatu du, hasi super novedoso, interneten akontu guztiak pertsona batera lotuta egotea. Hau da, adibidez, Twitterren sartzerakoan, sartzea pertsona identifikatzen duen akontu batekin, eta ja multikuenta egin nahi baduzu, adibidez Googleen, YouTubeen egiten den bezala, zure akontua daukazu, eta gero baimenak beste kanaletan, ez? Horrelako modelo bat. Claro, honetara heldu gara, hau da, legeak eta bai Espainiakoak, bai Europar Batasunekoak horrela agintzen badu pertsonak ez sartzea sare sozialetan adin bat izan arte, pertsonena kontuak egon beharko dira sare sozialetan sartzeko. Orduan, hor anonimotasuna zuntzitzen dugu. Noski. Egia. Eta enpresa mailan baita beste motatako kontu behat izan beharko zenukela. Ez, enpresa mailan... Porque bestela sartzen dezu CEO-aren zertifikatua? Ez, enpresa mailan CEOak edo akontua sortzen du, imagina, zaren kasuan, ni sortzen dut akontu bat Twitterren nire izenez zarentzako bere akontua izango duena, eta zu publikazioak egiteko akontu horretan eman behar dizkizut baimenak, YouTubeen egiten den bezala. Perfecto, estupendo. Baina orduan no baita bez ziurtagiria izan beharko det. Claro, orduan guztiok izan behar dugu pertsonako akontu bat, pertsonako akontu horren arabera kapasitate gehiago edo gutxiago izango ditugu, depende, 13, 15, 18 edo 18 baino gehiago baditugun, eta hortik aurrera pertsonak ez diren entitanteentzako akontuak baino, akontu bereziak egon beharko dira, baimenekin kudeatuta. Baina egia da anonimotasuna gatzen dara, zuk esan dezula. Gauzatxo bat, barkatu. Filtraciones de datos. Gauzatxo bat, spoiler, enpresetan normalean horrela egiten da, hau da, salbuespen batzuk alde batera utzita, normalean enpresen sistema informatikoetan egiten da pertsona bat, akontu bat, eta baimenak. En fin, gaizka denbora geratu gara, baina egia da arazo honen mamira heldu garela, eta arazo ez dela askok pentsatzen duten hain erreza,
eta indirectamente heldu gara gobernuak proposatu duen gauza batera, oso kritikoak izan garela gobernuarekin, ze malo gobernua, baina amigos, aber nola konpontzen dugun hau. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Gaiz, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta baita ere, eskerrik asko, agur. Baita ere Mikel Carmonari eta irratiatan dauden teknikari eta ekoizpen taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Hurrengora arte, agur!